Gerraren hotza hedatzen ari da munduan, baita Europan ere. Eta gu gara, herriak eta langile klasea, gerraren ondorioak ordaintzen ditugunak. Duela hamarkada batzuetatik ona, buruetan zizelkatu nahi izan digute. Sistema kapitalista da, amestu dezakegun antolaketa eredu, ekonomiko eta sozial bakarra. Baina kapitalismoak porrot egin du, eta hau, geroz eta agerikoa da denontzat. Etengabeko hazkundea eta kapital metaketa helburu duen sistema kapitalista honek, berez ohikoak dituen krisi ekonomikoekin batera, zibilizazio krisira ekarri gaituzten bestelako krisiak eragin ditu ere. Larrialdi ekologikoa da horietariko bat. Larrialdi ekologikoak agerian jarri du finituak diren baliabide naturalen planetan, garapen amaigabearen asmoa amets gaiztoa besterik ez dela. Eta aldaketa klimatikoa hemen dugu jada. Eta giza espezia bera eta gure ondorengoen bizi iraupenerako baldintzak arriskuak jartzen ari gara. Zaintza krisiak sistemaren erreprodukziorako emakumeon bizkar eta doan erortzen diren zaintza lanak ezinbestekoak direla adierazi digu. Eta patriarkatua sistema kapitalistaren ezinbesteko orubea dela ere. Hori guztia gutxi ez, eta krisiak ere negozio eremu bihurtzen ari dira. Gordina eta mingarria benetan. Krisi horiek guztiek, gure herrian, Euskal Herrian, ondorio material eta sozialak dituzte. Ondorio lazgarriak. 2008-tik ona, gure jendartearen eremu geroz eta gehiagoren bizi eta lan baldintzak prekarizatzen eta pobretzen ari dira. Bitartean, enpresa handien mozkinak urtero marka berriak gainditzen dituzte. Baita Euskal enpresa askoren kasuan ere. Geroz eta gehiagoren miserian oinarritzen da gutxi batzuen diruzalekeria. Sakoneko aldaketak ematen ari dira gainera gure eredu ekonomikoan. Industrian oinarritutako ekonomia zen gurea eta pisua galtzen ari da. Enpresa batzuk alde egiten duten une berean, kanpoko kapitalak bertako beste batzuk erosten ditu. Burujabetza materiala galtzen ari gara. Tantaz-tanta, poliki-poliki, baina iraunkorki. Dena ordea ez da beltz eta ilun. Euskal Herrian harro esan dezakegu, egoera horren aurrean, zutik jarri eta oldartzen ari den Euskal langile herria badagoela. Azaroko greba feministak, unibertsitate, hezkuntza, osasungintza eta oro har sektore publiko sendo baten alde egindako greba eta mobilizazioak. Enpresaz enpresa antolatu eta kasu askotan irabazi diren borrokak. Pentsionisten mugimendu iraunkor eta nekaezinak. Historikoki eta egun ere Euskal Herriarekiko konpromisoa duen bestelako ekonomia ereduak martxan jartzeko herri honetan erakutsi ohi dugun gaitasuna. Bide nabar, horiek guztiek erakusten dute herri honetan badagoela bestelako eredu baterantz abiatzeko oinarri nahikoa. Bide nabar, azken hauteskundeen emaitzek erakusten digute aldaketa sozialak ezinbestekoa duen aldaketa politikorako indarra ere badagoela. Makurtuta eta etxituta nahi gaituzte. Alperrik, Euskal langile herriaren udaberria badator, eta hemen dago jada. Gure ekonomiaren kontrol demokratikoa berreskuratzera goaz. Ekonomia langileon eskuetara jartzera. Baita horretarako beharrezkoa den burujabetza politiko eta ekonomikoa berreskuratzera ere. Euskal Herriaren estatus politikoaren eta burujabetza mailaren eztabaidak ireki dira. Hala Euskal lurraldeetan, nola Espainiako eta Frantziako estatuetan. Langile klasearen boterea eta erabakitzeko gaitasuna eztabaida hauen emaitza izango dira ere. Herri gisa
erabakitzeko ahalmen gehiago eskuratzeak, langile klasearentzat botere gehiago eta sozialismorako transizioan gauzaltzeko baldintza hobeagoak ekarriko dituelako. Euskal langileok, momentu historikoak eskaintzen dizkigun aukeren mailan egon behar garela uste du sortuk. Eta horretarako, begi bat hortzimugan behar dugu, norabidean asmatzen lagunduko digun iparrorratzaz hausnartzen, eta beste begia eguneroko borroketan. Eremu sozial, sindikalean eta instituzionalean, gaurdanik eman beharreko urrats ezberdin guzti hoietan. Negoziazio kolektiboa aldarrikatzen ari garenean, langile klasearen ahulduntzea eta klase boterea borrokatzen ari garelako era berean. Osasungintza publikoaren alde edo sistema publiko, zaintza sistema publiko komunitarioaren alde greba egin edo mobilizatzen garenean, biharko Euskal Herriaren sektore eta zerbitzu publikoen kimua landatzen ari garelako ere era berean. Gaurko borrokak biharko garaipenak direlako. Euskal Errepublika sozialista, feminista, ekologista eta euskalduna dugu helburu. Eta horrek gaur eta hemen, 21. mendean eta Euskal Herrian, sozialismoak zer esan nahi duen, hausnartzeko etengabeko ariketa eskatzen duela uste du sortuk. Eta hori ziurtatzea izango da gure konpromisoa. Hamaika dira parez pare ditugun arriskuak eta erronkak, baina Euskal Herrian badira itxaropenerako baldintzak. Gure ardura da, herri eta klase gisa horiek baliatzea, jarrera erresistentzialista eta aldarrikatzaile hutsetan erori gabe. Sistema kapitalistaren krisi anizkointzak gainditu eta bestelako eredu ekonomiko eta soziala eraikiko badugu, elkarrekin izango da. Eskuz esku, indarrak bilduz, gehiengo sozialak artikulatuz, aldaketa soziala eta aldaketa politikoa uztartuz eta herri gisako erroko eraldaketak sustatuz. Euskal langile herriaren garaia da, emakume zapalduen garaia, migrante baztertuen garaia, gazte prekarizatuen garaia, zapalkuntza oro arbuiatzen duen herri gehiengo zabal horren garaia. Gerraren makineriaren aurrean, bakearen aldeko aldarria egiteko garaia. Maiatzaren lehena, horren isla izan behar da. Atera gaitezen kalera, ospa dezagun lab sindikatuaren 50. urte hurrena. Bete ditzagun Iruñeko eta Baionako kaleak langile klasearen defentsan, ekonomiaren kontrola eta demokratizazioa aldarrikatzeko. Eta horretarako ere, ezinbestekoa dugun burujabetza politikoa eta ekonomikoaren bandera altxatzeko. Gora Euskal langile herria, gora munduko langileria.